musika pandemia eta 6. mailako tutorea. Egun hauetan ahobizia izango naz eta euskaraz hitz egingo dut. Euskara asko maite dudalako. Maider naiz, 2. batxilergoko ikasle bat eta 11 egun hauetan ahobiz izango naiz euskara maite dudalako. Yolanda naiz, Berriotxoako hezitzailea naiz eta ekintza honetan 11 egunetan prest nago parte hartzeko. Berriotxoa ikastetxeko mantenimentokoa eta belarri prest izango naiz. Emilio naiz, zuzendaria, eta 11 egun hauetan, inoiz baino gehiago, prest egongo naiz euskaraz komunikatzeko. Kaixo, ni Anaimenetara naiz eta nire izena Miguel Ángel da. Bermeon egin dituen 13 urte eta han ulertu nuen oso garrantzitsua zela euskaraz hitz egitea. Kaixo, Iratxe naiz, jantokiko arduraduna eta 11 egun hauetan belarri prest izango naiz. Kaixo, egunon, Irune naz, badakizue, Berriotxoa ikastetxeko harrerakoa. 11 egun hauetan, beti bezala nirekin euskeraz mesedez, hau bizi naz eta. Eskerrik asko. Bai. Kaixo, ni Aitor naiz, Berriotxoa ikastetxeko informatikaria, eta hartuko duan rola 11 egun hauetan izango da hau bizikoa. Mesedez, etorri nire gana eta nirekin beti egin euskaraz, bale? Apa euskara. Hola, kaixo, ni Bego nahi, Berriotxoa ikastetxeko idazkarize, eta euskaraldiko 11 egun hauetan, ni saiatuko naz, adibidez, sartzen den pertsona bakotzeri, nire lehen hitza euskara esatea, da ia haurek zer erantzuten duztien. Kaixo, Unitxe Zenon naiz, Berriotxoako Gorputz hezkuntzako irakaslea, eta gusten duzuen moduan, 11 egun hauetan ahobizi izango naiz. Euskaldun zara naiz, euskara da nire hizkuntza, nire ama hizkuntza, euskara maite dugu Berriotxoan eta euskara nik maite dut. Eta konpromesua egun hauetarako, are gehiago bultzatzea, maitatzea eta zabaltzea euskara. Hori da gure helburua eta seguru Berriotxoan lortuko dugula. Aurrera euskaraldia!